Utz beltzek igorritako erradiazioaren ezaugarriak aztertuko ditugu, eta ezaugarri horiek ezaugarri esperimentalak izango dira. Izatez, edozein gorputz bat energia da erradiazioa igortzen du. Eta gorputz beltzaren kasuan gertatzen dena da, horrek igorritako erradiazioa da, berak sortutako erradiazioa. Hau da, ez dela islaturiko erradiazioa. Eta hori dela eta guri interesantea egiten zaigu, berak sortutako gorputzek sortutako erradiazioa aztertzeko. Orduan, edozein temperatura batean egonik, erradiazioa igortzen du, eta normala da temperatura hori zenbait eta handiagoa izan, igorritako erradiazioa gehiago izango da. Izatez horixe da, gorputza dukaten osteko prozesua. Eta temperaturaren funtzioan, egongo da, igorritako erradiazioa. Gero bestaldetik ere, igorritako erradiazioa, landaren argiaren edo erradiazioaren uhin-luzeraren funtzioan izango dugu ere. Uhin-luzera edo maiztasunaren funtzioan izatea gauza bera dugu. Orduan, uhin-luzera diferentetarako igorritako erradiazioa normala izango da diferente izatea. Orduan, landaren funtzioan igorritako erradiazioa aztertu behar izango dugu ere. Baina zer da berez guri esperimentalki zer da aztertzen dana? Guk aztertu nahi duguna da berez gorputzek igortzen duten erradiazioa, baina bere adibidez tamainoaren independente izatea. Argi dago, zenbat eta gorputzen tamaina handiagoa izan, orduan igorritako erradiazioa gehiago izango du. Beraz, ezaugarri hori, tamainaren ezaugarrian nolabait kendu egin nahi dugu. Eta zer da orduan egiten dana? Aztertzen dana da beraz, gorputz horrek igortzen duen energia zati berak duen azalera. Hori da egiten dana. Energia baino interesanteagoa dana potentzia, denbora unitateko energia. Beraz, aztertzen den magnitudea da erradiantzia deitzen dana. Erradiantzia. Hau da, aztertzen dana eta hau dugu letra honekin R letrarekin izenatzen dut, normalean, esan dugun bezala, temperaturaren funtzioan izango dugu. Eta esan dugunez, erradiantzia hori zera dugu. Gorputzek igorritako potentzia, denbora unitateko energia, zati gorputz horrek duen azalera osoa, kanpoko azalera osoa. Hau dugu erradiantzia, eta hori da esperimentalki aztertuko duguna. Hementxe, zer esanik ez, hementxe dagoen erradiantzia horretan, beraz gorputzek igorritako potentzia horretan, uhin-luzeraren guztien efektuak sartzen dira. Baina bestaldetik ere, guretzat ere, interesatuko zaigu, aztertzea zen uhin-luzeraren funtzioan igorritako erradiazioa. Hori beste gauza bat da. Hori da, erradiantzia espektrala deitzen da. Erradiantzia espektrala. Eta erradiantzia espektrala zera dugu. Izenatzerakoan, R, kasu honetan, gorputzatuen temperatura eta uhin-luzera edo maiztasunaren funtzioan izango dugu. Eta hau zer esanik ez, erradiantzia espektrala, erradiantzia espektrala da gorputzek. Denbora unitateko eta azalera unitateko igorritako energia eta uhin-luzerarekiko. Hau da erradiantzia espektrala. Eta erradiantzia espektra hori zer esanik ez, erradiantzia osoarekin korrelazionatu da. Horretarako egin behar dugu? Horretarako erradiantzia osoa ateratzeko egin behar duguna da erradiantzia espektralen uhin-luzera diferentetarako dagoen integrala. Hau da, bi hauen arteko erlazioa ondorengoa dugu. Erradiantzia osoa izango dugu erradiantzia espektralaren integrala. Kasuetan, uhin-luzeraren funtzioan dagoen erradiantzia espektrala, uhin-luzera guztietarako egindako integrala. Uhin-luzera joango da zerotik infinitora. Eta horren integrala egin ezkero, erradiantzia osoa izango genuke. Orduan, gorputz batek igorritako energia edo erradiazio aztertzerakoan, guri interesatuko zaiguna izango da. Edo erradiantzia, edo erradiantzia espektrala aztertzea. Eta horreintxe, egingo duguna izango da, aztertuko dugu zeintzuk diren
batez ere 20. mendearen hasieran edo bazegoen evidentzia esperimentalak, hori da aztertuko ditugunak. Lehenengo, lau izango dira, lehenengo bi aztertuko ditugu. Lehenengo eta behin, solidoren independentea, hau da, gorputz beltzaren osagaien independentea, formaren independentea. Horrek zesan nahi du, hori bai dala interesantea, ze horrek esan nahi du, unibertsala dala. Zeo zer dagoela bere oinarrian unibertsala egiten duena. Gorputz guztiek igorritako erradiantzia berdina dala. Bakarrik temperaturaren eragina daukate. Temperaturaren funtzioan da gorputz beltzek diferenteak izan daitezkenak igorritako erradiantzia. Oso interesantea, lehenengo ezaugarri hori. Bestaldetik, gero daukate, nola, maiztasuna txikia deneko limitean eta maiztasuna infinitorantza da handia deneko limitean, oso potentzia txikiak, erradiantzia txikiak. Horrek esan edu beraz, maiztasunen funtzioan dagoen erradiantzia espektralak, balako maksimo bat duela. Beraz, guk espero dugu, egiten badugu erradiantzia espektralaren grafikoa, hau da, jartzen badugu, erradiantzia espektrala, RT eta nuren funtzioan irudikatzen badugu, espero dugu alde batetik, izatea hemen nu 0 denean, balako zerotik hastea, gero nu infinitorantz doanean baita zerorantz joatea, eta hemen bardian, ez dakit alako maksimo bat izatea espero du. Beraz, alako forma bat daukala, edo zaukalaren ezaugarria dugu, bigarren ezaugarria. Aztertu ditzagun beste biak. Hirugarren hause da. Igorritako potentzia, beraz, kasuetan erradiantzia osoa dana, hause dugu, temperaturaren funtzioan, eta berak duen adierazpen esperimentala, zera dugu, konstante bat, bider T berlau, hau da, gorputzaren temperaturaren funtzioan dugu, T berlauren proportzionala dugu. Hementxe agertzen den, izatez, hementxe dagoen adierazpena badauka izen bat, hau da, Stefan Boltzmannen legea dugu, eta hementxe dagoen sigma, hau da, konstante bat, eta bere adierazpena hause dugu. Beraz, badakigu zein den igorritako potentziaren ezaugarriak nola aldatzen den temperaturen funtzioan. Eta laugarrena zera dugu. Hementxe agertzen den erradiantzia espektrala, kasu honetan landaren funtzioan adierazita, maksimo bat dauka, izatez hori ikusi dugu bigarren ezaugarrian kasuetan nuren funtzioan esandakoa baita gauza bera esan genezakeen landarekin, kasuetan landa infinitonaz doanean, beraz kasuetan nu zeroaz joango da, eta landa zeroaz doanean bi limite horietan baita potentzia txikiak izango ditugu, ze nu limite hauetan potentzia txikia baitugu, ordan landarekin limite hauetan potentzia txikiak izango ditugu, beraz, erradiantzia espektrala bai nuren funtzioan eta landaren funtzioan, maksimo bat izango du, eta izatez, maksimo horrek badauka adierazpen bat, adierazpen fenomenologikoa, eta landa maksimoaren adierazpena, zera dugu, konstante bat, zatite. Hau izatea bi lege hauek oso interesanteak dira, ze bi hauek betetzen dira, edozein gorputz beltzarako. Berdin zaigu zein den gorputz beltzaren ezaugarriak, ze bietan edozein kasutan bi lege hauek betetzen direlako. Bakarrik erradiantzia osoa temperaturen funtzioan dugu, eta bestaldetik erradiantzia espektrala maksimo bat duela, eta landa maksimoen adierazpena dela konstante bat, konstantearen adierazpena fenomenologikoki atetara, esperimentuetek aterata hause dugu, zati T. Beraz, horrek esan nahi du, zenbat eta T txikiago izan, landa maksimoa handiagoa izango duela, eta zenbat eta T handiago izan, landa maksimoa txikiago izango duela. Horrek esan nahi du, gehien bat, gorputzek igorritako erradiantziaren uhin luzera landa maksimoen ingurukoa izango denez, gehien bat gorputz horrek igorritako erradiazioa temperaturaren funtzioan izango duela.
Hau da, temperatura, adibidez, oso handia denean, gehien bat gorputz horrek igorritako erradiazioaren uhin luzera txikiak izango direla. Beraz, era horretan erlazionatzen da, nolabait, lambda maximoa eta temperaturaren eragina. Eta horrek badauka, lege honek badauka bere izena ere, eta uste dugu bienen legea. Beraz, hauetxek dira nolabait gorputz beltzetan daukagun evidentzia esperimentalak, eta, karo, oraintxe, garai horretan, 19. mendearen amaieran, 20. mendearen hasieran zegoen erronka, zen hau azaltzea. Zer egiten du, zeintzuk dira oinarri teorikoak azaldu ahal izateko hementxe agertzen diren gorputz beltzak igorritako erradiazioaren ezaugarrien evidentza esperimental horiek. Beraz, hori da, hortxe zegoen erronka. Horren oinarriak aztertzea.